Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuek. Hiru aldiz, que me pasa, ya que se me va. Jauna zuekin. Zenideok, pekatuak aldendu egiten gaitu jainkoagandik eta gure anai arrebangandik. Egin dizagun pakeak damuturik pekatuen barkamena eskatuz. Jesus jauna, gure erruak garbitzen dituzuna, erruki jauna. Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen duzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, salamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira, egin dezagun otoz. Hoi jainko, zeure seme maiteari entzuteko esaten diguzu. Emaiozu gure espirituari zeure hitzaren janaria, gure barne begiak argiturik, zure aintza pozez ikus dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Egun haietan jaunak honela esan zion Abrahami. Zoaz zure lurraldetik, zure aberritik eta zure aitaren etxetik, nik erakutsiko dizudan lurraldera. Herri haundi egingo zaitut, eta izen haundia emango dizut, eta zure izena bedeinkapen izen agertuko da. Bedeinkatuko ditut zu bedeinkatzen zaituzenak, eta madarikatuko zu madarikatzen zaituzenak. Zuregan bedeinkatuak izango dira lurreko enda guztiak. Hala joan zen Abraham jaunak esan bezala. Jaunak esana? Kanta jaunari lur guztia egin alaitzu arenaia zoazte pozikaren gana gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guztia egin alaitzu arenaia. San Paulo apostoluak Timoteori, anaia maite, eraman itzazun ekeak nerekin batean berri onaren alde. Jainkoaren indarrez. Berak salbatu gaitu eta dei egin digu bizi santura. Ez gure egiteengatik, baizik eta bere erabakiengatik. Eta gizaldi guztiak baino lehen, Jesukristorengan eman zaigun graziarengatik.
Grazia hau agertua izan da orain, Jesukristo gure salbatzailea azaldu denean. Honek ondatu du heriotza, eta argitara atera bizi ustelezina, berri onaren bidez. Jaunak esana, Jauna zuekin. Jesukristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, hartu zituen Jesusek berekin Pedro, Santiago eta honen anaia Juan, eta mendigoi batera igo zen. Hiruen aurrean antz aldatu egin zen, aurpegia eguzkia bezain dizizari zeukan, eta soinekoak argia bezain zuri. Eta Moises eta Elias agertu zitzaizkien Jesusekin hizketan. Pedro mintzatu zen orduan, eta honela esan zion Jesusi: Jauna, bai ederke gaudela hemen. Nahi baduzu egingo ditut 3 txabola, bata zuretzat, bestea Moisesentzat eta bestea Eliasentzat. Hizketan ari zela, hodei argi batek estali zituen, eta hodeietik ahots bat entzun zen. Hau da nere semea, nere maitea, honengan dut nere atsegina. Entzun ezaiozue. Hori entzutean, auzpez lurrera erori ziren ikasleak, beldurraren beldurrez. Hurbildu zitzaien Jesus, ukitu zituen eta honela esan zien: Jaiki zaitezte, ez izan beldurrik. Begiak jasorik, Jesus bera besterik ez zuten ikusi. Menditik behera jaisterakoan, Jesusek honela agindu zien: Ez esan inori ikusi duzuen hau. Harik eta gizonaren semea hilen artetik piztu arte. Jaunak esana. Jesusek 12 apostolu aukeratu zituen bere lekuko izan zitezen. Bere bizitza, bere hitzak eta bere egintzak gertutik ezagutzea nahi zuen. Batez ere, bere heriotza eta pizturaren misterioan parte izan zitezen. Baina ez hori bakarrik, bere adiskide izan zitezela ere nahi zuen. 3 urtez berarekin bizi izan ziren, eguneroko bizimodua partekatuz, pozak eta nekeak elkarrekin biziz. 12 horien artetik, hala ere, une berezietan 3 bereizten dizituen: Pedro, Santiago eta Juan, beti berberak. Haiek eraman zituen une sakonetan, adibidez Getsemaneko baratzean, eta gaurko evangelioak gogoratzen digun beste une handi batean, Jesusen antzaldatzean. Antzaldatzean, Jesusek bere aintza agerian uzten die 3 apostoluei. Distiratsu agertzen da, bere jainkozko izaera une batez agerian jarriz. Esperientzia ura poza eta harridura haindikoa izan zen haientzat. Pedrok bertan geratu nahi izan zuen, ongi gaude hemen. Une ura zoriontasunaren eta pakearen une sakona izan zen. Gainera, Moises eta Elias agertzen dira, legea eta profetak irudikatuz. Horrela, jainkoaren salbamen plana osotasunean agertzen da. Itun zaharra eta itun berria elkartzen dira Kristogan. Jesusek ez du aurrekoa deuseztatzen, betetzera dator. Baina apostoluen bizitza ez zen erraza izango. Antzaldatzearen argitik Kalbarioko iluntasunera igaro beharko zuten. Persekuzioak, zalantzak eta sufrimenduak etorriko ziren. Une zail haietan, ziur aski, Tabor mendiko esperientzia gogoan izango zuten.
Ikusi zuten argiar indarra emango zien fedean tinko jarraitzeko. Guk ere, antzeko bidea egiten dugu. Gure bizitzan badaude taborreko uneak, Jainkoaren presentzia biziago sentitzen dugun uneak, otoitzean pakea aurkitzen dugunean, edo maitasuna sakon esperimintzatzen dugunean. Baina badaude, Getsemani eta Kalbario ere, zalantzak, gaixotasuna, bakardadea, sufrimendua. Antzaldatzearen mezua argia da. Iluntasuna ez da azken hitza. Aintza eta piztuera dira azken errealitatea. Horregatik, Jaunari eskatu behar diogu bere presentzia bihotzean senti dezagula, bere graziaz indarturik, une zaietan ere aurrera jarraitu ahal izateko. Taborreko argiak gure fedea sendotu dezala, eta Kristoren aurpegia gure bizitzako gau ilunetan ere distira dezala. Sinisten dut Jainko Aita guztiduna, zer udurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakarra Jesukristo gure Jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Maria Virginiagandik jaiotzena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean izatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jaitsi eta erugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeraetara igo eta Jainko Aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Egiugun otoizen ideok gure gintzen epaile den Aita errukitxoari eta gure bihotzen eskutukoneak koenak ezagutzen dituen Jainkoari eta damu espirituz ezka dezaiogun entzun dezala bere herriaren otoitza. Jainkoak eman diezaiela bere senide Garizumako egun hauek egiazko penitentzia jarreraz bizitzea eta barkamenaren sakramentua oparo ospatzeko prestatzea. Ezka diezaiogun Jaunari. Onbidetik, urrundu eta pekatuagatik hil direnak. Bizi daitezela Garizuma honetan Jainkoaren semearen ahotsa entzunez. Ezka diezaiogun Jaunari. Ondasunak dituztenei, Jainkoak eskubaltasun jarrera eman diezaiela eta lurreko ondasunak denon onerako ugari ditzala. Ezka diezaiogun Jaunari. Garizumako penitentzialdiak ondasunekiko gure gehiegizko jarrera zuzen dezala, eta gure espiritua sendotuz betirako diren ondasunetara begira jarri. Ezka diezaiogun Jaunari.
Jainko jauna, entzun izazu arren gure eskariak eta iraki gure belarriak zure semearen ahotsa entzunez eta gurutzearen misterioa onartu zure erreinuaren aintzea iritsi dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ogita hartoa Zenideok, egin dezagun oto ez guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jauna, eskaintza honek garbi gaitzala geure pekatutik, eta santo egin dizala zure fededunen gorputzarimak, Pasko jaiak ospatzeko gai izan daitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, gora bihotza, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti zantu, jainkoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ikaslei bere eriotza aldez aurretik iragarri ondoren, bere distira agertu ziren mendi santuan, garbi jakin zezaten, legea eta profetak ere aitorle izanik, nekaldiaren bidez sartu behar zuela piztueran. Horregatik, zeruko indar guziekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, dira guztien, jainko jauna, zero lurra, bere gauzka, zure jaunaren izenean datorrena. Osana, zeruko jenetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santogi ardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzara zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen,
eta bere ikasleei eman zien, zanez? Arzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien, zanez? Arzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin bezala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu, eta bere bizilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera mundua. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Florencio gure goizenarekin, eta Liz gizon guzekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Belaunzaran, Arraiago, familiako difuntuak, Benito, Arraiago, eta Paulina Ansorena, eta hildako guztiak ere. Arizazu zeur arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia eritzezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolo santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraiku, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurre adere, emaiguzua, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu dezero. Ez gaitzazutzi tentalian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta astualdetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen deure pakea ematen.
begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea matasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, Jaunaren pakea betezuekin. Emaiozu pakea elkarri. Jaungoikoaren bidotxa, zuken zen duzun pekatua, erroki jauna. Jaungoikoaren bidotxa, zuken zen duzun munduko pekatua, erroki jauna. Jaungoikoaren bidotxa, zuken zen duzun munduko pekatua. Hona hemen jaungoikoaren bidotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira gehituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoez. Misterio aintzagarriak hartu dutugunok, eskerrak ematen dizkizugu jauna, lur honetan gaudela ere, zeruko ondasunen jabegin gaituzulako. Jesukristo gure jaunaren bitartez, bi oharrak, osturelean, 6etan, Gurutzbede bidea hemen parrokian. Eta jabera da, bi dos formas, ¿vale? Martxoak 10, el día 10, 10etan irtera Leitzatik, Javierra, eta 12etan Meza, eta bietan, ¿vale? Bazkaria, Hotel Xavierren, ¿vale? 40 €, ¿vale? Martxoan 10.
Eta 14an, ordu batean, Leitzatik autobusa bat 10 euro, vale? Leitzatik Sanguesara. Eta gero, pues eso, vamos andando, ¿vale? Desde Sangüesa a Javier. Entonces, también el día 7-8 hay oportunidad de ir, ¿vale? Con los pequeños, pasar la noche allá en Sangüesa. Eso se puede hacer también, o sea que ir formas, ¿vale? Bueno, nada más. Kanha suhekin Nedenka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoaze Jaunaren pakea. Eskerrik asko Jauna, bihotz